spends nights in California, watching the stars on the big screen. Zorionak gaurko garaipenagatik, izan ere gaurkoan 75 eta 55 gaiendu zarete. Kontatu iguzu zer moduz ikusi dezuen edo gaurko partidua? Gaurko partidua oso gogorra izan da. Nik uste momentu askotan gure aukeretatik gora jolastu deula. Esfortzu fisiko izugarri egin deu eta jokalarik daude txikituta. Baina olako garaipen lortzen duzuen nik uste olako esfortzuk konpensatzula munduko esfortzu guztia. Eta gaurkoaria izangoa nik uste liga irabazteko edo maila zigotzeko kandidato nagusitako bat. Eta hortaz kontziente ginen, gu bi partidun jolastu iteu, forma honen gaude, eta saiatuko gara forma hori aldegun guztia aprobetxatzen. Hori da, ipatu digute gainera aurreko partiduan edo aurreko bi partiduetan talde honek 210 puntu lortu dituela. Beldurra edo izango zenuten ez da aurkari honen kontra edo jokatzeko orduan? Bai, gure kategorin moitzen dira bideok, informek eta genekin beste taldeak nola jokatzen zuen. Garbi genukan partida irabazteko berein puntu kopuru asko jetxigar genula. Gu batez beste 55 puntu jasotzen ari ginen. Eta eremu horretara eraman genuen partida. Gu markagailu motzetara eroso sentitze geha, eta iruditzen zait partidua puntu askora jun izan balitz, partidua ezin izango genuela irabazi. Egia esan, partidaren plantamendua ezin hobeto atera da. Hasieratik markatutako gauza guztiak ondo egin ditugu. Hirugarren laurdenean eduki dugu bajoi txiki bat, baina azken finean beraien partidura jungea pixkat, beraien ritmoan sartu geha eta horrek kalte egin digu, baina bi utxarte eskatu ditut, taldea gelditu da, berriz arna sartu du eta berriz buelta eman diogu partiduari. Gaurkoan 3. partidua izan dezue, orain arte 3 irabazi dituzue, liga ere desente ondo joango zarete ligan, zer moduz aurre ikusten dezue aurtengo denboraldia? Aurtengo denboraldia gogorra izango da, 20 taldetatik 6 jaisten direlako, eta gure helburua da maila lehen mantentzea. Igoera multzon sartzen maila mantentzen dugu, eta albalima da goiko multzoan sartu, edo bestela jetxira fasen sartze bagea, partida asko irabazita ukitza. Orduan, forma honen gaude, urtea horta plantatu dugu, fuerte hastea, hasieran partida asko irabaztea, eta gero estuasunak etortzen direnean, etorriko da garaia, gehiago sufritzeko eta lanean jarraitzeko. Datorren asteburuan Gasteizera zoaztela. Bai, aurten igotzeko hautagaietako baten kontra jolastu, hurrengo asten beste hautagai baten kontra, etxetik kanpo, eta hori oso partidu zaila izango da. Da gure joko estilotik gertuko dagoen talde bat, baina pivot indartsuak dituzte, jaurtitzaile finak, eta nik uste dena zaintzez ezinezkoa izango deula. Eta espero dugu astontan lana ondo egitea, partidu ondo prestatzea, eta ea maitza ona lortzen dugun Gasteizko partidutik. Watching the people as they pass, and all she wants is just a little piece of this dream. Is that too much to ask? Zorionak, asteko gaurko partidu irabazi baitezu, 78 eta 55 zehazki. Kontatu iguzu zer moduz joan den gaurko partidua? Aurkari zailenan kontra gento zen. Behaiek datu bat emateko bi partidotan 210 puntu sartu dituzte. Hau da, 110 puntu eta 1 puntu sartzetik datoz. Eta aste osoko helburua izan da behaien joku azkarra eta gelditzea. Eta nik uste oso ondo bete deula, lehenengo biztaditan joku, behaien jokun sartzen gelditu indeu, gure jokua inez, eta behaiei faltakin, dakeatuz, izerdi hartu da, partidua gelditu dugu. Ondo, oso guzta. Beraz, talde arriskutsu bat bezala zenuten, zer moduz ikusi dezu zuen burua gaurkoan? Oso ondo, esaneten bezala lehenengok ziren, bildurtuta edo, errezielo batekin gento zen, oso guztua. Ondo, taldea oso ondo, aste oso earki entrenatu dugu. Eta hola, partida de hola segunda. Eta aurkariak, bestalde? Aurkariak, hasieran ondo hasia, oso fuerte eta hola. Baina gero 3. da 4. zatin, gure jokua egiten hasi gara, partida moteltzen eta hola, eta behaiek gauzak ateatzea etzaizkiela kontuatu janen, pixka jetxin dute burua, gutxi gora era. Baina ondo de baita. Aurreko partidua irabazitzen duten, gaurkoa baita ere, liga zer moduz doa edo? 3-3 da magizkigu,
etxen bi eta kanpon joan dan asten Lizarran irabazi genuen partidua. Eta liderrak, pentsate liderrak izango gala. 3-3 eta nahiko puntu desente sartuta gaina, pentsatze liderrak gala. Beraz, hasiera ona ikusita, denboraldia oraingoz nahiko ongi edo aurre ikusten duzu, ezta? Oso ondo, bai. Hola segitu arre, kimika hontan jarraitzen deun, eta datorren kanpoko partidua beti bezala oso zaila izango gana, irabazte deun edo, gutxinez burukatuko dugu hortako.